Berriki esan duzun bezala kongresu batetik atera gara, ez? Honek eman digu testu inguruaz eta Euskal Herriaz egiten dugun irakurketa berpentsatzeko. Bi konpromisotan berretsi gara, ez? Alde batetik Euskal Herriarekiko daukagun konpromisoan eta alde batetik gazteriarekiko daukagun konpromisoan. Gaur egungo testu inguruaz irakurtzen dugu munduaren egoera desegonkorra dela, ez? Sistema kapitalistaren fase baten metaketa eta berri baten hasiera bizi dugu, eta honen barruan kokatzen ditugu fasismoaren eta oldarraldi erreakzionarioaren gorakada. Sistema kapitalistak ez behar du oldarraldi erreakzionario hau jendartearen zentzu komuna eskuin edo ultraeskuinerantz mugitzeko, eta bere oinarriak, hau da, sistema kapitalistaren oinarriak mugiaraziko ez dituena. Honekin batera, ulertzen dugu Euskal Herria bezalako herri txiki baten erabakitzeko eskubidea aitortua ez izanik, honen biziraupena zalantzan dagoela edo ez dagoela behintzat bermatua. Gainera, esan dezakegu ziklo politiko berri batean gaudela, ez, hiru elementu nagusirengatik. Alde batetik, baliteke hemendik eta etorkizun hurbil batean, preso politikorik gabeko eszenatoki batean kokatzez. Beste alde batetik, ezkerri independentismoaren gorakada bizi dugula esan dezakegu, hainbat herri sektorek, ez, orain arte, igual, beraien posizioa pixkaturun kokatzen zutea, gero eta ezkerri independentismotik gero eta hurbilago kokatzen baitute. Eta beste alde batetik, jauzi juridiko politiko bat ematen ari garela, ez, historikoki Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidea ukatua izanik, nazio eskapen prozesuari mesede egiten dioten hainbat pausu ematen ari garelako. Nazio eskapeneko mugimenduaren gaztantolakunda garen heinean, gazteriari askapen mugimendura lerratzeko gonbidapena egiten diogu, eta uste dugu ez, gure helburua gazteria independentista bilakatzea da. Ernai zentratu eta zabala izan behar da, nazio auzia erdigunean jarri eta gaztearen nahi behar eta kezkak olditzatu, eta nazio askapen mugimenduan txertatuko dituena. Horregatik garaiak eskatzen duen jauzia emateko pres gaude, eta guk gazteriari proiektu integral bat eskaintzen diogu, ez? Euskal Herria aske, independentista, sozialista eta feminista bat, ez? Nazio askapena erdigunean jarriko duena, eta erabakitzeko eskubidea aitortua izango zaiguna. Uste dugu, garaiak eta pixkat orain arte aipatu bezala, gaur egun olatu erreakzionarioa jatzen ari dugula eta fasismoaren gorakada larri bat jatzen ari dugula. Herri honetan ditugula baldintza propio batzuk honi aurre egin ahal izateko, eta hortaz, garaiak borroka eskatzen duela eta tokatzen zaigula pixka bat honi aurre egitea. Eta horretara doa pixka batez, aurreko astean azaleratu genuen eta aurkeztu genuen udako dinamika hau. Non uda osoan zehar, auzo eta herriz herri dinamika eta jarduera ezberdinak aurrera emango ditugun, bai auzo eta herrietako jai herrikoietan, bai San Ferminetan uztailaren 10ean egingo dugun egun osoko egitarau batekin. Eta batez ere pixkat azpimarratzea, ikasturtea mobilizazio potente batekin hasiko dugula, irailaren 13an Donostian egingo den mobilizazio bat izanen da, Euskal Herria irabaztera eta fasismoari ez lemapen izango dena.